No te cases con la Luchi porque tiene diru Gucci. Egun berriazale, auzotik buelta egiten ari nintzen, jantziak berritzeko pentsatzen ari naiz, premia badago eta egia esan. Eta atzo Olimpiar Jokoen irekira ekitaldia ikusi eta animatu naiz bueltaska egitera. Ekitaldia ikusi nuen eta erreginaren da helikopteroaren da James Bonden zatia ez zitzaien hainbeste gustatu eta Sex Pistols entzun nuenean ia telebista itxaltzeko eta nintzen, baina gero desfilaz izanean pixkat animatu nintzen eta Espainia eta San Berrituen guztiak atzo esan dituen, eta beste selekzio batzuk jaskera aztertzera guaz. Egia esan, nik kopiatu nahi nuen itxura Zelanda Berriko, Australiako eta Herbeheretako atletek atzo azaldutako zen. Hori bai hori dotorezia. Alare, haiek abantailarekin jokatzen dutelakoan nago. Denak dira altuak, denak dute gorputz ikusgarria eta zesan berain irriparretaz. Egoitza olimpikoko gortinekin jantzita ateratuko balira ere, haiek ederki leudeke. Txantxetarako ez daudenak, estatu batuarrak. Ralph Laurenek diseinatutako arropak itxura militarra ematen die bere aldetei. Egia esan nik pelikula zahar baten itxura hartu nion beraien desfilari. Etxera bueltatzen zirenean militarrek beraien emazteak izaten zituzen zai. Eta atzoko desfilean ere iruditu zitzaidan neskek edozein momentutan beren senarrei musu bat plantatu bertziatela Espainetan. Zorionez izan zen sormenari ateak irikizizkionik ere. Jamaikakoek adibidez, martitzeko herriska bateko udaltzainak ziduriten. Hala ere, nahi gehiena gustatu zitzaidan itxura Venezuelakoa izan zen. Soineko zurionekin ez nuen jakin asmatzen, Londresetik zuzenean Ibizara doazten, yoga eta pilates kirol olimpiko bihurtu dituzten edo Hugo Chávez raelianoen sektako egin den. Beno, ni nire jaskiak berritzen jarraitzera noa. Aio berriazale!